piztuta, foku guztiak piztuta. Gustatzen zaigu, fokupean egotea. Kamarak prest, lehiasi behar dugulako, zelan zatoz? Ondo, fokupean beti ondo. Foketatik kanpoia, nago inor maite eta... Baina hemen bai, datozela gure lehiakideak, Joneteneko, Mari eta Udale gaur estreineko zurekin. Ander Lander, zer moduz? Ondo. Ondo? Gereto beto, Ander? Esan daiteke, Ez dakit, amildegia gerozta gertu do, orduan, Baina zoriona ere bai, Baita. oso gertu daude biak. Hoi da. Bueno, Lander Hernanitik zatozte? Bai. Kuadrilekoak? Bai. Lagunak, pisukide hoiak? Bai. Korrikalari... Oiak Bueno. ez, Korrikalari hoiak, Ez, hoiak, ari oso zarete. askon konpartitu ditugu, baina... Baina korrikan ari zarete oraindik ere. Bai, saiatzaka. Korrikalari bikiak, Bai, hortik datorrelako ideia be, bai. Kuadrilean zenbat, Ander Lander? 16. 16, kategori handikuek, entzun dut hortik. Danak. Zuen kuadrilen danak. Danak, Zena? Danak. Kuadrillak badu? Ez. Fundamentuzko ikez. Badu, ez du esan nahi. Ez. Ez, Bueno. hortakor ez dakau. WhatsAppeko taldiek izena badauka. Bai. Kuadrilla. Kuadrilla! Kuadrillan eratorrik dira beti, ez da, ezer originala. Kuadrilla eta harridura ikur bat igual. Kuadrilla! Horrela. Mutilek laugarren saioa, Bai. dirutxu bai, 225 euro, momentuz. 16 lagun afaltzen eraman behar dute Anderrek eta Landerrek orduen zeregin luzea oraindik. Oaindik gurean gana egiteko. 16 ez digu emango. Oraindik hori da. Oaindik ordenean. bintzako justu. Poteurako emateigu, gero... Bueno, ia, bizitza luzea da, ia, azte zer, Hori. lortzen dugun. Ongi etorri, mutilek. Joneteneko, Gabon. Gabon, bai. Zuek ondo? Arki. Earki, ondo ez, earki, hori da iztritua. Bigarren ez gurean, zuek ere kuadrillako lagunak. Bai. Zuenak izenik ba ote du? Bai. Esan, ote daiteke? Bai, esan daiteke. Nire eta gustatzen, baina, bueno. Bueno, egingo dugu gauza bat. Esan eta txalo jo, eta horrekin ondo geratuko da, seguru. Bai. Zuen kuadrillaren izena da... Beste aldien. Ados. Alegia, mundu guztia dago alde batean, Eta gu bestean. zuek bestean, zabete, munduari begira. Bai. Momentuz, beste aldera, eraman dituzue 225 euro. Bai. Ez dago txarto, kuadrillan zenbat? Hogei inguru hortan. Afaria Epa. garestiago dago hemen. Bai. Epa. Baina ez dakigu hori den zuen asmoa, zakuarekin, diruarekin, zer egin nahi zenukete zuek? Ez dugu esango igual, ze bestela kuadriakoak hendugu igual. Hori da. Baina ez kuadrillakoekin partekatzeko. Zako osua ondile eraman ezkio, bai. Hori bai. Orduan, segura. Dela ikusiko, segun zenbat eramaten Bueno, du. horretarako zuek badezpada irabazi. Hori da. Eta gerokoak. Oharra ala ere, Joneneko zaku handia eraman da gu bai sartzen gara. Baita ere. Noski. Bai, Hori beti. hori Bai, lege zuek. bat da. Ogasuna eta Ondo. ilazita biok, aparte, Ondo, segun kuadrilekukaz. Animo! Maria eta Udane, ongi etorri. Eskerrik asko. Zeran zauzien, eskak? Ondo. Unibertsitateko lagunak, Maria. Oh. Bai. Ze ikasten, Aurrezkuntza. aurrezkuntza amaituta ja. Ez, hirugarren maila. Bai. Bueno, zuena bai. Hori bai. Amaitzear orduen, Udane da ze moduz doa? Bueno, hortxe goaz. Hortxe. Bai. Hortxe. Alkarrekin egoteko gue bai. Hori da. Klasetik kanpo be miluzerako animatu zaretelako. Bai. Ze ondo. Nok animatu daun hor? Edo bien arteko gauza bat izan da? Bueno, lehenengo Mariak niri, eta gero ja... Gero ja berotuta. Berak eman dita barra ja. Ondo. Besteak beste, dantza itxasu, Maria. Bai, Euskal Dantzak. Ondo. Eta musika bebe gustatzen atzu? Bai. Ondo, musika asko dau miluzen, badakizu ez da? Bai, bai, Ondo. superondo. Dantza egin, Bueno, Udane igeriketa azuk. Bai. Ondo, estresak entzeko. Eta gero ja galdera danak erantzuteko. Bai, bai. estilo konkreturen bat? Kroll. Roll, proba? Bai. 1 metro edo... Eun. Eun. Ados. Bueno, igerilaritik asko da, igerilaria, bai. bakizu. Lau vuelta. Gure artean elkar ulertzen dugu. Barkatu, Neskak, ongi etorri. Eta igerian, korrika, arraunean, nahi duzen moduan, baina segi zakuari. Erne, gaur, jokoan baititugu, 36.000, 375 euro. Opa! Ene badatxu. Honek zer, Zer den, bai, zure lagun berrizek zer? Hori zelan izun ilaski, ze polita, paradogikoa bizitza, nik izen eman nuen ikusentzunezkoan, EH1, Bai? pentsatu nuen, noiz baita hemenik atera, eta ilaski Serranorekin saio bat aurkezten hariko noiz. Lortu dut, hauek bidean dira. EH1ko ikusentzunezko ikasleak, hau zuek! Nik lortu dut! Zuek ere bai, akaso! Ondo ikusi sekretotxuek, horretara satozi ez da, sekretotxuek eta ikusten, ia zer gertatzen dan. Ondo, ze makarren mailan? Bigarrenan, bale, oso ondo. Bueno. Oso zaila, maila hori. Ez zuten sinisten, erurak ere zuten sinisten. Bai, barre. Ongietorri. No pasa. Bueno,
Hortxe erantzukizun gauretzepe bai. Bai, egia esan Ondo, bai. aurkeztu behar da. Ia ba. Etorkizunak aurkezlien aurrien. Ikas dezaten, eurek ere? Ander Lander, hasiko gara lanian? Venga. Osondo. Arrasto, gure lehenengo proban. Lehenengo taulan, ze eskutatu ote dugu. Etorkizuna jakin dezake. Eguraldi iragarlea. Ona? Jon, eneko. Igarleak. Maria, udane. Bola. Kristalezkoa? Geografiaz ere badaki. Ja ba? Meteorologoa. Bueno. Mugikorra. Maria, udane. Mapa. Zure plan guztiak kontatzen dizkiezu. Venga, zarrastona. Paso, bestela? Agenda. Bai! Paso, asmatu! Lauroi puntu zuentzat! Pere gutxirekin, Zure planak zuk baino beto dakiz. Ba, egia esan bai. Agendak. Ze apuntatuta gero, Oso ondo. hau ere baneukan. Hau be bai. Ondo, Jon eneko. Venga, motorra berotzen hasi gara. Bigarren tablan eskutatu duguna zer den jakin nahi dugu. Lehenengo arrastoak dio. Noizbait sortu duzu ziur. Zaborra. Maria Udane. Aserrea. Bai, Ander Lander. Ipuña. Jon eneko. Dutxan sartzean desagertzen da. Izerdia. Hau ba! Zer da, hau! Hau ba! Beste aldeko gure igarleak, 80 puntu! Jon eta eneko! Bueno, batzuk lan gehiago behar dute, Bai, beste batzuk baino beste batzuk kentzeko gutxiago. bai, baina bai. Maria Udane, ia puntutxo batzuk? Izerditan? Lortu alditugu? Bai. Bai, zer bai. Animo ba. Lehenengo arrasto hirugarren taulan. Melenga butxa dela diote. Izan izan bat. Parranda. Ander Lander. Artaburua. Jon eneko. Eztia. Zuriz jantzita dabil maiz. Sukaldaria. Ander Lander. Merengea. Goxoa. Jon eneko. Doktorea. Maria Udane. Elkartzeen fana da. Bai? Cesar? Ez. Paso. Paso. Ander Lander. Tarta. Tarta. Jon eneko. Sorbetea. Sopletea. Sopletea gure amona, bai. Zelofana du, arerio. Epa. Esparro aldaketa. Ia ba? Neskak? Bai? Hori? Esan. Bai? Paso egingo dugu. Ez da imintzio gau, zenditzen dugu. Markatu. Ander Lander. Poliespana. Jon eneko. Kola. Kola, zuria, kola. Kola. Irugaita gar puntu. Oso. Ez da uzait, Bai. Eneko gerantzun eta jonek justifikatu. Bai, kola, zuria. zuria batzutan. Bai. Leke da, eskulanak eta berekin ikasi ditugunok, leke da, hartazia, gometxak eta beste. Ander, Lander! Leke da hankazpitik kendu eta imintzio batzuk hemen. No, bai. Jon eneko beste aldean zuek. Eta ea, Bai, Andrea. bai, egia. Hau ere egin behar zen. Bai horixe. Denbora. Pentsatu hurrena. Eta hasi lanean. Zulua. Txampona. Txampona. Aurreatik, Lehen. bota. Bai? Lehen txampona, urrea. Ez? Brontzea. Ez. Sentimoak. Pesetak. Hori bai, bezeta. Dantza, euskal Dantza, dantzak. fandango harina. Erromeria. Lander, hori. Aurrezkoa, agurra. Vale. Hori bai. Ia, bien artean. Oze ona. Aerobik. Aerobik. Zumba. Bai? Zumba? Zumbako irakaslea eta Zumbako ikaslea. irakaslea. Ua, sekulakoa. Horietzan zumba. Horietzan zumba. Eta aurrezkoa ere ez. Baina asmatu gara ere. Oso ondo, irurogeina puntu. Zer dauzat? Zumba bailando
zumba. Ez sekula egin? Zumba klasetan, izan zarete sekula? Bai, ni baten. Bai, eh? Bai. Baten. Baten. Vale, ados, argi geratu da orduan esperientzia. Agenda kontuak. Begira, Bai. Jon eneko zumba bizkagazuek orain. Eta Maria Udane bestaldean, erne, Eta jolastu lasai, beldurri gabe, denbora. Itxan, txan? Eskalatu. Arnesa. Bai. Ziztada. Picadura. Pomada. Bitxoa. Orbana. Moratoia. Bero, bai. Bai, hueldu ondo. Vale. Oso polit. Oiarra. Ba, Ez. Oioa? olioa, eta? Txita eta... Oh, ze polita. Ai, zendo! Sekulako gogoa sentitu, Jon, kaja bati zulotxo batzuk egin, zu bertan sartu eta etxera eramateko. Hola. Txitxetxue, ze politxe. Irurogei nau pasuek. Maria, aipatu ditugu euskal dantzak? Bai. Ia, ba, zuri aurrezkoa egokitu izan balitzaizu. Bai, ez da. Ea zer egokitzen den. Erakustaldia. Maria Udane hartu lekua. Ander Lander, beste aldean. Bai, barraia. Zuek orain. Asmatzaile lanetan. Ia, denbora. Vale. Ikusi ondo, Hori da? Eta hasi. Aurpegia. Sagarra. Sagarra. Ez da sagarra. Udaria. Bai, Bai. hori bai. Moztu. Labana. Labana eta tenoria. Sardezka, hori da. Sardezka. Lo. Hotela. Begiratu, Aterpetxia. Ez. Almohada. Bai. Almohada borroka. Almohada borroka. Bikain. Ondo. Burko borroka. Bai, hori asistitzen da? Pelikuletan eta. Pelikuletan, egin zinoiz? Ni hasi nintzen behin, desentzia den, Aiton Mesedez, ospitale batean haude. Bueno. Irurogei Bai, nau Mesedez. puntu. Ni jode, goazen ondo pasatzera eta... Bai, ez du makurtu behar, igual. Ondo. Eroglifikoak, Bai. borrokarik ez, bakoitzak berea, bueno, borroka norberu buruarekin, hemen Hori da. asmatu nahi egidalako Hori da. eta puntuak bildu. Ander Lander, lehenengoa, denpora. Zer aukeratu duzu zuk? Flana. Flanak. Zer da? Flanasko. Zeikur da? F. Eta gero? Fluoranak. Ez, gero, zeikur da hori. Eta. Bale? Zenbat? Lau flan... Irakurri? Flana ez? Ta, lauta, flauta. Andario. Flanarekin Ai, ibili gara no. gora eta bera. Bai. Zau zait, planeta, Planeta bat horrela blu dantza egiten duena. Ongi etorri planeta honetara. Hau bai. Ja ba. Ander, Lander, denpora. Venga. Este egun osoan zulotik atera. Arra. Bai. Arra, elefantia. Arra. Enuntziatua. Orokorra, venga. Ez da elefanti, orokorra. Arra, pampin. Bale, nola, esango toi. nuke, bale? Arratoia. Vale. Hori bai. Jainkoa, Charlesek inglesez hitz egiten du, Inglaterrako, bueno, Erresuma Batuko Commonwealtheko regea. Toi, jostailua, oso ondo, arratoi, Askotan hori da, ba, zulotik irten da, horrek ere laguntzen du. Sartu dira, 50 puntu zuen gana. Bikain. Jon Entaneko, prest zauzi, Eroglifikoak. Eroglio ez duzu ezagutzen, ezta? Batez. Aukeratu egiten du berak, aukeratu egiten du, gure lehiakideen artean, eta esaten du, hauek ezagutuko ditut. Usaiaren arabera zen du. Hemen beldurra dago, hauen gana noa. Beraz erne, Jon Eneko ia eroglio bat dator, olako baten, zuek esan motiborik. Guazen, denpora. Ez digute luzatu. Eskain. Bai? Eskain. Eskaintza. Bai. Ordenagailuan, eske letra hori eta botoia, esk, a, in eta ontza, silabaka, on, ez, tza, bai, eskaintza. Neko erraz, neko informatikaria izan da. Claro. Hori bai. Askotan esk emateko. Esk eta kontrol alt, super eta gauza biek, ezta? Informatika. Esk zetarako da. Alde egiteko. Zeriko zara lanera, Jon? Esk! Eta martxa egin. Ui, ama! Hau ez da sekula erratu. Zehauki eskatu barik. Wow. Uf, Segi horretan, arratuko da. Bigarrena.
Bora, bigarren eroglifikoa. Etzait sendatu, Ajein. bale? Ajeinko. Ko. Ajeinko mian. Ajeinko amin. Ez, a ber. Hasi. Ah. Bai? Ein. Ez. Ajein. In. Ajien. Bale? Agine. Agine. Agineko mina. Venga. Eiatorra, irazki ondo. Zilarra, agine, ko, erdia, eta mi, notan, agineko mina. Jon eta eneko, mi luze bakizue sare sozialetan eta aritzen dela. Aste amaieran, momenturik onenak, ajein, sartuko ote den, susmoa daukagu, beho deizuela, puntu. Polita. Neskak eroglifikoek, ze moduz? Beldurrik ez? Ez. Ez. Danak asmatzeko gogoz. Hori da. Bota aukerak, ia lagundu aldun. Danon artien osatzen dugun. Guazen, lehenengo badenpora. Urrunetik ikus daitezke. Hau zer... Hau ez. Hau ez. Ai. Bai, venga. Ai zerro... Zerrotak. Bai, oso ondo. Minaren zainoa, ai, maioarekin dabil, ai, ze, erro, eta tik badaukagu, tak falta. Ai, zerro, tak. Polita, Oso ondo. Maria. Osagai guztia lotuta ere, zerrotak, Asmatu dugu, ondo. Bigarrena, denpora. Hasi alda. Ostras, nor da hori. TV... Telenovela. Oso ondo. Teizia, Elena Indeka, eta Elenari A hogaitzeko ordezkatu, teleno, B, ardiak, eta lano, eta telenovela. Oso ondo. Bai, Maria. Bueno, berdin da, puntu. Aurrera egin aurretik, zazpikitxo bat helarazi digu, Alain Urizarrek egiako hilea painegi batean ikustutako karteltxo bat. Ondo? Eski, kartelak honela dio, orraztea, geroztik 15 euro. Eta galdetuko zuen, noiztik 15 euro? Ez dakigu, bueno, gaztelerako ikusita, desde 15 euros, alegia, gutxieneko prezioa 15, hortik gora ikusiko dugu. Geroztik 15 euro, tira. Bueno, eskerrik asko Alain, bidali guzuta, txalo bat zuri. Bidali guzunez geroztik, uri txaloak. EHU, han abesbatza topaketa lehiaketa ere egiten da? Bai, Ikusentzunezko abesbatza prest? bai. Ia ba, 1, 2 eta 3. Mi luzeko esku, atxeden hartu ezazu, esku honetan dago zure ondarea. Hau ba, abatu bat. Da gara horrek esaten. Hau zan telebista. Hau zen, honetarako ari gara gogor ikasten? Bueno, gogor. Bueno, lasai. Lehenbiziko eskua, Lander. Eta esaldia zuentzat, denuntziatu eta guzti. Aitonaren plater izarra zen. Zeo, ma? Non dago ondartza hau? Donostian, Angelun, Biarritzen edo Hondarribian. Aparani? Aukera bat? Bai, Biarritz. Biarritz? Ez? Angelun. Angelun? Oso ondo. Bigarrena. Eta entzun. Kamuflajearen garaietara egokitutako eutxak gara. Entzun dugu Unida Alavesa, kantuan. Zein da eskutatu dugun hitza? Monigote, aragilale, panpina edo barazkilale. Monigote? Monigote? Ez. Arai jale. Aragilale. Egokitutako aragijale eutxak gara. Artolaren agotxean, hori da. Ge. Ge eta E. Hirugarren erronda. Zer ezabatu dugu argazkian? Kaiaka, hanka, egoa edo zubia. Erantzun bat? Bota ba. Egoa. Ez? Kaiaka igual. Bai? Eskultura ditu falta? Joneneko. Vale, ba. Kaiaka. Kaiaka? Ez? Hanka. Hanka? Hori bai. Ez da hankatxo bat. Ze pose ona. Bai? Ah, Aitonaren plater izarra, Maria Udane. ez du askatuko. Bai, lasai, Ander eta Lander.
Nola deitzen diote ahateari ondarroan? Ati, ahati, patu edo patxi. Patxi. Patu. Patu. Ez? Ati, lehenengoa. Ati, lehenengoa. Lehenbizikoa, ati. Ez? Ati. Ahati. Patxi. Zuk izan horrengoa. Ander, Lander. Aurrera zuekin. Txalo jo dugu. Orain galdera, norena da kantua? Drindots, Akelarre, Oskorri, edo Egan? Drindotx. Drindots. Ez. Kelarre. Akelarre. Bigarren errebotea. Egan. Egan. Apa! Ia! Gure herria! Romerigeria. Maria Udane. Momentuz ez. Momentuz ez dute askatuko, segi lanean. Nongo bandera da? Beningoa, Boliviakoa, Kongokoa edo Gabongoa? Benin. Beningoa. Benin. Oso ondo. Ene. Ari gara, Bizkanaka. Aitona. Aitonaren plater izarra hau argitzen. Itxurarik hartu diogu. Aurrera ba. Nola jarraitzen du J. Martinaren kantuak? Esan izun, etortzeko, esan izun. Ez joateko, Ez itxoiteko. kantatak. Ez joateko, itxoiteko, geratzeko, edo joateko. Wow. Ez joateko. Ez joateko. Ibarna. Geratzeko. Geratzeko. Esan izun, geratzeko. Oso ondo. Ta ez etorri mese. Hobeto eurak egia esan. Zeta. Eba, Jonto, ez da eskatzen. Ez da? Ez joateko ez geratzeko. Hori. Ez eskatu. Utzi. Ez eskatu. Utzi. Eskuari ere utzi edo askatu egingo duzu, Arri esatengo da. Venga, vale. Apazara utz. Legatz, kokotxak, zainzuri eta horburu gainean. Posible alda? Bai, motel! Ah, bai. Zuzere hundirik! Jonek, baina bai. Komo dina zurtza, bikote! Ondo, Jon, zer sufrimendu. Ez. Horburu etzuen ikusten. Gure aitona ezagututa ez, horburuak ez. Oso ondo. Bikain. Komodina esango dugu lapurtuta, lehenengo eskutik ez dagoen gana iritsi delako. Bigarren eskua, zerokin abiatuko dugu. Lore honek egiten duena da... Zein pilotariri egin zion kantu hau Imuntzak eta Belokik? Titin hirugarrenari, Mikel Goñiri, Oñatz Bengoetxeari, Aimar Laizolari. Mikel Goñiri. Nola ez da? Pronto ya erotu ditu zaleak. Segulagoa. Egize da? Ba, erotu. Momentu baten, bueno. Erotu zaleak, erotu pilota. Bera, Mikel Goñi, bai. Ba, guazen, bigarren galdera. Zein da argazkiko kazetaria? Arantxa Artza, Maite Artola, Pilar Goia, Marian Beitilarrangoitia. Inkastegita makakatu. Pilar Goia. Ez da Pilar. Arantxa. Gure Arantxa Artza. Arantxa Artza. Bueno, Laurek Wow. guriek, Zesatari, Ama Laurek. berri eta... Erre, oso ondo. Jon, eneko musika. Zer esaten du Uzkiz musika taldeak? Zer prestatzen du? Postrea, oea, txokolatea, saltxa... Txokolatea. Txokolatea. Oso ondo. Zuentzat, katu bezala. Jo, markatu, lehen entzun dut da, Arantxa Artzarena ez asmatzeagatik amak akabatuko nau edo tankerako zerbait? Esatari danak ez hautituta. Ados, baina ez da irratian aritzen bera. Ez. Zalea da. Bai. Bezarka Oso da ondo. zure amari izena. Arantxa. Arantxa. Hau, Bera ere, Arantxa. Arantxa. Bai. Begira. Oso ondo. Ba, askatuko edo beste galdera bat? Beste bat. Beste bat. Guazen.
Zein da Madrilgo metroko linearik luzeena? 10, 12, 9, 8. Bederatzi. Errebatea. 12. Askatuko duzu, eskua, neskak? Ez. Bai, jarraitu egingo dugu, Joneneko. Zuentzat hurrengo galdera. Zer kendu dugu argazkitik? Autoa, leioa, terraza, txakurra. Leioa, falta ez. Leioa. Oso ondo. Sobizkos. B, Oso ona. lore honek egiten duena da. Letra hori, Duena egiten. Vale. Joneneko, askatuko dugu. Bai, nota. Venga. Bira eta bira, jirabiraka, eguzkiaren bila dabil. Bai? Bai! Oso ondo! Momentuz bitik biz. Oso ondo, Joneneko! Maria Udane, kara gutxiago izango edo. Bueno, gutxiago izango gara, ze oso jota bat irabaziko dugu. Baina hausia zuen eskua horretarako. Behera. Denunziatuak, gora zuek. Zezua da argazkikoa, artea, urkia, eskia edo izeia. Eskia. Eskia? Oso ondo. Oso ondo. Bigarrena. Zein da Akelarre taldearen kantu zabestian ezkutatu dugun hitza? Zoriontsu, haserre, pozik, negarrez. Negarrez. Zoriontsu. Zoriontsu, Pozik. pozik. Bestetan haserre, zuen aurrean. Beditzen dugu, haserrerik ez, Baina segi berra dago lanean. Zein zen Xabier Lizardi idazlearen egiazko izena? Nikolas Ormaetxea, Jose Maria Agirre, Xabier Lizardi edo Javier Lizardi. Javier Lizardi. Javier. Nikolas Ormaetxea? Nikolas. Jose Maria Agirre. Jose Maria Agirre. Bai. Zuena errikiri, Bai, ez da? Bai. Horretzen jaio Tolosan hil. Bai, okerrezu naiz, bai. Askatu nahi duzue? Ez. Ba, segi dezagun lanean. Mariatu dane. Sakanan, nola esaten dute kiratxa? Bafada, bufada, bustada edo bistada. Bufada. Bufada. Ez. Bafada. Bafada. Ole, Ba, bai. E, Letra. Bera. Kantu zati bada. Ez duzu ikusi oraindik. Ia ba. Zer? Eskatu nahi? Bai. Bai? Bai. Ander? Uztai barruan preso gelditu naiz orain. Da posible. Ai, ama. Ran Robertan? Uste baiet. Bai! komodina, oso ondo! Oso eskerrili irauek ere, komodin eskuratzen, automarkagailuak Lander, 300 puntu eta komodina. Jonek eta nekok 540 eta 2 komodin, 310 neskak, Maria eta Udane, komodinik ez. Komodinak, ondora biltzen ditugun, aldeak markagailuetan, baina guztia, gerta daiteke zein da zuzena, buruz burukoaren aurretik egiten dugun, azken proba izango da, Lander. Lehenengo errondan, antzerki taldeak, zeintzuk diren, galdetuko dugu. Ados, Astiberri, Xake Produkzioak, H, Kamikaz, Txantxaka, Artezi, Txalo Produkzioak, Borobil, Aurrez aurre, Axut. Txalo produkzioak. Ondo, antzazlanen banaketa, ekoizpena, euren ardura. Txantxaka. Txaka teatroa, 83an hasita. Maria Udane, A2. 94ean sortua. Lander. Antzerki talde bat. Borobil. Donostiarra, kompainia. Borobil teatroa, oso ondo. Joneneko,
Xake produkzioak. Keparrastik eta Xabier Ormazabalek sortua. Maria eta Udane? Axut. Axut. Euskarazko antzerkia garatzeko sortua. Bi zuzen oraindik. Ander Lander. 3 akatsek ere hor jarraitzen dute. Bai, seguro. Uste baiat. Astiberri. Astiberri. Komiki argitaletxe bada. Osea, 3 gaizki daude, bat ondo. Baina, Ez da 3 gaizki. Bai, ez, bi. Bita bi. botako dugu bat. Vale. Artezi. Jose Angel Irigarai idazleak sortutako diskoetxea izan zen hau. Maria Udane? Aurrez aurre. Aurrez aurre. Bea zaingo musika talde bada. Atxe eta kamikaz geratzen zitzaizkigun, punturik ez dugu banatuko, lehengo moduan gauzak, baina bigarren errondaren atarian gaude. Joneneko bi komodinek hor jarraitzen dute, bigarren errond honetan eskatuko duguna da musika taldeak. Aire aizpak, 16, Xendarineko aizpak, Izebak Aialin, amaren alabak, amaren eskuak, anai arrebak, amama, amak, anai, amuma. Batzu gaizki, eh? Bai, basan bat. Amasai. Artuelian sortutako rock taldea. Espaliko kontuak, Maria Udane? Amuma. 2018an sortutako funk, rap, soul taldea, Amuma. Amak. Amak. Alaitz, Maixa, Amaia eta Chris. Botako dugu bat. Probabilidad handia daukagula. Amaren alabak. Amaren alabak. 6 emakume zuberotarrek osatua. Maria eta Udane? Zendarineko aizpak. Oso Urepelekoak dira hauek. Bikain. Ander Lander? Anai arrebak. Oso ondo? Bikain. Bi ondo. 3 akats, 2 erantzun zuzen. Ez, nik bat botako nian. Ba, zemate, tio. Amama igual. Amama. Amama. Pelikula. Asier Galtunaren, Alderik, euskal ez? filma. Maria Udane? Anai. Anai. Astigarra dago taldea. Komodina. Baina. Bakarra, zuzena geratuta komodina, erabiliko dute Anderrek eta Landerrek. Aire aizpak. Miren, Amaia eta Paskalinek osatu da, 150 puntu. 3. erronda, neskak, Maria Udane. Ia beste horrenbeste egiten dugun, pilotariak. Nahi ditugu. Amagoia Mujika, Patri Espinar, Olatz Arrizabalaga, Amaia Aldai, Oianor Begozo, Lara Izagirre, Leire Garai, Miriam Arrillaga, Enaraga Minde, Naia Sillero, Laia Salsamendi. Olatz. Olatz Arrizabalaga. Txapelketa asko irabazitako pilotaria. Patri Espinar. Patri Espinar. Zuen ingurukoa gainera. Joneteneko? Komodina erabiliko du. Komodina erabiliko dugu. Bizirik, jarraitu nahi dute rondan. Amaia Aldai argitu du. Hau ere futbolaria izan dakoa pilotan orain. Maria eta Udane? Enara Gaminde. Enara Gaminde. Torkizun handiko mailan, Leire Garai. Leire Garai. Emakume Master Cupa irabazi zuen. Ja, 2019an. txiko ere ez, bestela. Joneteneko? Hobeto gain asmatu. Ez baga pasatzen. Gero komodina. 3 gatzi eta 3... Estrategiak. Bai. Joneteneko erantzun bat. Ez, bueno. Pilotari bat izena. Komodina. Komodina erabiliko dugu berriz. Ez dago batez ere bakita baina. Miriam Arrillaga. 2008 batean Europako frontbolean txapelduna. Laia Salsamendi. Ikusgarria gazte izan arren. Ander eta Lander, komodinik ez, baina taula eskuratzeko aukera. Erantzun zuzena eman da 3 akats eta zuzen bakarra.
lau izenetatik, zein da pilotaria? Naia Silero. Naia Silero. Ez da. Aktorea da. Lara. Irabazi arte telesailean. Jon Eteneko. Lehenengo imango nintxu maino. Amagoia Mujika. Berria egunkariko zuzendaria. Bi izen, Maria Udane. Nik esango nuke. Ez bai, esan, nahi zen. Baina ba. Zeten txioa hemen. Esan. Oiana. Oian Orbegoso. Bai! Zuzena da eta horrekin aurrera! Lara Izagirre zinemagilea zen, noski? Honela geratu dira markagailuak. Lara 150 Rander eta Lander. 540 Jonek Eteneko. Neskak, Maria Udane, Lara 160. 10 puntu, oie. Ez du bai, baina hain ez du. Aspaldi ez alagori biluzen, Ander Lander, tokatzea. zuen kaltetan, kasu honetan. Bai. Tokatzen da eta tokatu da, baina ze bide polita egin dugun. Antxe hasi, erdira, veteranoen lekua, final bat jokatu dugu. Esan duzu helen, amilegia gertu dago. Eta eroin, ja. Tira, Tokatzea. baina pozik erori gara. Bai, torrigan espekatibekin. Eixiago ere, nahi genuke ez da. bai. Esan dakoa, zuek egindako saioen ostean, irabazi dituzue dagoeneko 225 euro. Kuadrillakoekin afaria deialdia egingo dugu zuzenean ja, data ordua jarrita. Poteorako igual, Bazkariako... Poteo kuadrillan eta afaria zuek. Oida. Bueno, Bai, galdera, Lander ez da damutu ez da? Anderrek korrika zeudela esan biluza etortzeko, damutu zara? Ez, ondo. Idei hona izan dazkenien. proposamen gehiago egin elkarri, korrika zaretela. Vale. Eta baiti baietz esan, haupa bikote, mil esker! Eskerrik asko! Hauzo, izango da, amildegiak eragiten duen beldurra, iritsi berriek aurrera egiten dute. Maria Udane, zorionak? Eskerrik asko. Pozik ez da? Bai, azken Ez momentu. duta larri ginen, Bai. bai. Eta ez duta larri izango gara orain ere, baina beste koska batean sokatira dator, zuek puntu gutxi horrekin zailkatuta erantzuten lehenbizikoak, ozen eta argi, mesedez, bai? Bai. Ba, bi bikotek hartu lekua, sokatira goaz. Denbora. Norena da bihotz handiegia liburua? Kati Izagirren. Eider Rodríguez, gatzaz eta ozpinaz gain zer bota hoi zaien txaladei gatzazkintzeko? Olioa, zuzen. Nor izan zen Batlio etxearen egilea? Gaudi. Gaudi, zuzen. Zein elkartek topatu zuen Irulegiko eskua? Arrera. Arantzadik, zenbat metro karratu daude 5 hektareatan? 5.000. 50.000. Paristik natorren kantan zein instrumentu da aipatzen den lehena? Trompeta. Tanborra, zenbat barruti ditu Parisek? 5. 20. Norena da lurraren zutabeak eleberri famatua? Jon Arretxe. Ken Follett, gogorra eta eztia Gabonetako jakia, zer da? Turroia. Turroia, bikain. Zein herrialdetan itsasoratzen da Rin ibaia? Herrialdetan. Alemania. Herbereetan, ze ardi arrazaren esnearekin egindako gaztak aurkeztu daitezke Ordiziako gazta txapelketan? Ardilatxa. Bai, zein da Zuberoako hiriburua? Danimen Garazi. Maule Lextarre, zenbat errege daude karta espainiar sorta arrunt batean? 4. Zuzen, ze hiritan dago Michelangeloren David? Florentzian. Zuzen, ze kolore du Ukrainako banderak beko aldean? Horia. Bai, nork zuzendu zuen 2018an Oreina filma? Paso. Koldo Almandozek, nola du izena Bilboko antzoki zaharrenak? Arriaga? Arriaga antzokia, zuzen, Gipuzkoako zein herritan du egoitza nagusia Irizar enpresak? Donosti. Hormaiztegin, zein kiroletan aritzen da Aitor Frantzesena? Surf. Zuzen, estrukturaz gain, zein da Louvreko piramide nagusiaren material nabarmenena? Kristala. Beira, bai, zenbat dizki ditu Euskaltzaindia hitzak? 16. 14. Zein hizkuntza erabili behar dute epaiek nahita ez nazioarteko eskrima txapelketetan? Ingelesa. Frantsesa, Berriozarren bazaude zein lurraldetan zaude? Nafarroa zaude! Marieta Udane! Harrapatu gaitu denporak. Zemuz, neskak? Ez da zer erantzun bai, osea, botatzen lehenengo. Bueno, horrela izaten da bai, hasierako, bueno, lekue hartzen Hori da. dituzten bai, ez da errezena izaten lehenengo eguna, ze balantze Udane?
Ondo. Positiboa. Baituz. Maria, pozik? Bai, ese. Bai, urrun biluzen, zegoen zain, neskak. gu. Goikote. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Zarauztarrak, Niruzeko plazan lekua ondo hartuta. Bai. Xabier Lizardi beraren pare dotore jarrita, Jon eta Eneko, arnaz pixka bat hartzeko moduan. Bai, ez da? Arnaz estutzeko, kopururen bat, nahi zenukete? Zakuan esaterako jokoan zema daukagun. Asko. Ez dutu arnaza jokoan baititugu, 36.375 euro. Upa! Jon eta Eneko. Aurretik, ogarra, miluze ikusi eta entzun egiten baita. Ikusentzunezko ikasleak, Claro, lege claro. batik, EHU, opazuek! Ikain, Eskerrik asko. Venga. Bueno, Jon eta Eneko. Arnaz hartu? Urduri? Ez, bueno, Bueno. aurreko baino beto. Ondo, ederto. Ba, berehala, zeuekin egingo dugu finala, baina badakizue momentu honetan Euskal Herri guztiak bat egiten dugu, konektatu egiten gara. Hori. Sofatik, zuek, atera telefonu, aplikazioa martxan jarriko dugu, eta, era berean joango gara, gu, galderak egiten, eta zuek erantzunak ematen. Azkarrenak etxien, saria, hemen egoki. Jartzea eskatuko dizkizuegu 11 kontzeptu hauek, eta aurrezko galderaren erantzunak be bai. Jon Eneko, sorte on. Mi esker. Aktore lanagatik dira ezagun. Denpora. Audrey Hepburn. Gianni Longo. Catherine Hepburn. Hostia, sin da diferentzia. Ja, Hau gala bezalaria. bat jarri ezen, eta gero... Ez, olo. Dana biak bai eta erraldatuko da. Yayoi Kusama. Ez dakit. Ez etzian, ez dakit, balantzea. Bueno, ez dut. Bai ez. Shirley MacLaine. Uste bai ez. Nik ere ez dakit. Igual ez. Vilma Rudolph. Ah, ez. Aldaketak ere segiteko. Olivia de Havilland. Pastek ere, ez da ere? Marlene Dietrich. Izango nuke Bai, igual bai. baiet. Sally Field. Igual idazle hori izango. Eta ere. Georgia O'Keeffe. Igual bai. Ingrid Bergman. Famosa da, bai. Aktoria dalako. Bai. Ez dakit bai. Egia zatu egingo dugu, 11 baiarrita. Bueno, Bostakatx. Bi hauetako bat, fuera. Audrey edo Catherine. ja, bat eman da gero ikusiko du. Vale? Honekin euki dudua, Kusamakin o MacLaineekin, o nola. Aldatuko dugu. Hola, eta probatituko. No. Bostean ez, lehen. Berdin gaude, Bostakatx. Biletako bat, ordu nago izango. Eta hu. Ai, txen. Bai, obesko alderantziz, Eta eta alderantziz. Hola, eta... Hau bai, uste dut. Hau bai. Iruzen, bosen gaizki. Bai, beste batu. Baina, hainbeste aldau bestelako beste kanbio dako. Bostakatx. Jesus. Igual? Catherine honea, Adri honea, eta beste hiru horre. 15 segundo. Bat. Bi. Hiru, azkenengo hirurak, hola. Ez, O'Keeffe bada nik uste. Bai. Haure bai. Haure bai. Hau ez. Eta Kusamare. Eta hori. Ai, ez. Jesus. Joder. Listo. Eskerrak. Jon Eneko, ez zaigu apurtu makina, ondo? Beata hondiak. Urrezko galdera. 11 hauetatik, 2 Japonian jaio dira. Denpora. Jaio Kusama bat. Izenagatik ez. Hori? Da, bestia... Ez dakit bat da, japonesan izten txurakoik. Edo zein ez. Shirley MacLaine. Bai, bat ez da gatuzak. Jon Eneko, ze moduz? Eskaz. Zaila. Audrey Hepburn. Aktorea dela diogu. Zuzena da? Breakfast Oso ondo. at Tiffany's. Lanean ikusi genuen, ez da beste. Sabrina, eta Romano Oso ezagun. Porrak, zoragarria. Ingrid Bergman. Aktorea, bai? Anastasia edo Murder on the Orient La Express. Casablanca. Yes. Zoragarria. Aipatzeagatik. Bikain. Marlene Dietrich. Haupa, Hau aktorea eta abeselaria ere bai. 75 euro. Shirley MacLaine. Aktorea?
Osondo. Besteak beste, The Apartment edo The Turning Point filmetan ikusi genuen. Gure amuman aktore guztu Bai, eratakoa, bai. Mira. Sally Field. Aktorea da? Besteak beste, Forrest Gumpen ama. Ez dela aktorea diegu, Vilma Rudolph, esate baterako. Erantzun zuzena da? Aktorea ez, baina izarra bai, emakumezko atletarik handienetakoa, sprinterra bera. Ez dela aktorea diegu, Yayoi Kusama. Zuzena da? Artista plastikoa bera. Katherine Hepburn. Ez dugu. Aktoretzat dio. Zuzena derantzuna? Catherine Hepburn. Zagurenetakoa Hollywoodetik. Oscar gehien irabazi dituen bai, emakumea, bai. besteak beste. Gainontzean, Jenny Longo aktorea dela esan duzue, emakumezko txirrindulari handienetakoa bera. Hortik aurrera egindako beste akatsak, Olivia de Havilland ezezkoan jarri eta bai, haizeak eraman zuena filmean ikusi genuen. Eta amaitzeko, Georgia O'Keeffe aktorea dela esan duzue, eta ez margolaria da bera. 11 bi Japonian jaiotakoak. Yayoi Kusama, neukere emango nioke honi. Bai, ez da? Zuzena da? Eitu zen, Matsumotoko familia aberats batean jaioa. Shirley MacLaine ere. Jaioterria, Japonian jarri diogu. Entzun, 1.000 euro, irabazteko aukera, jonetaneko. 175 euro gaur ja eskuratuta. Aktore hauen lanagatik, zeuek ondoko katziegaitik, bakoitza dagokion lekuan, batera gaude. Urrezko galderan, Shirley MacLaine, Japonian jaiotakoa ote, pentsa, 1.000 euro zarutzera, pentsa, zuzena da? Olivia de Havilland, zan? Lastima, baina jonetaneko, bikain zuek, Egin luzenak zore lanetan zorrogarri aurrera egin eta 175 euro bilatu ditugu, guapa botiak! Bikain gure zarauztarrak, bikain gure publikoa,